Egunon! Benetako lagunak izatea nahiko nuke jolasteko. Gabon, Barbie. Gabon, Ken. Benetako bihurtu gara. Sinestezina iruditzen zait, ez garela gehiago panpina. Oso gauza interesgarria. Hau Ken, begira zer egin dezakeen honek. Zer den hau galdetzen diot neure buruari. Ez dakit zergatik, baina gustatzen zait. Nazkagarria. Atxu. Nire ametsa egia bihurtu da. Bizirik bihurtu zarete. Egin dezagun nire goizeko errutina. Gizaki guztiek hortzak garbitzen dituzte goizean. Ondo da. Ondo. Gelditu mutilak gaizki egiten ari zarete. Utzi irakasten. Jarri hortzetako pasta zure eskuila gainean. Hori da, saiatu. Ona hemen. Bai lortu duzue, orain egin horrela. Orain hobeto egiten duzue. Lan bikaina, mutila. Steffi, jada ez nahal zaude. Ai, ez nire aita da. Zer egin behar dugu? Bat minutu. Ideia bat daukat, ez kezkatu. Gelditu eta ez mugitu. Okay. Aita, sartu. Egunon! Jostailu bitxiak dituzue. Zure gozaria prest dago. Eskerrik asko, aita, laster jaisten naiz. Egun, ona izan. Zuri ere egun ona izan. Bai, funtzionatu du. Azkenik izaki hau desagertu da. Zer da hori? Munstro baten moduan dirudi. Gozea besterik ez da, jan egin behar duzue. Koazen. Barbie, eseri zaitez. Ken, eseri zaitez. Hau da gozaria. Jendeak goizero jaten du. Energiak izateko. Itxaron segundo bat, zure zerealak ekarriko dizkizut. Ez gelditu ezin duzue hauian. Zure gozaria prest dago. Honegin. Eskerrik asko. Utzi laguntzen. Hau da koilara bat. Janaria ejateko erabili behar da, honela. Steffi, zure marrubia. Ai ez, amona etortzen ari da hona.
eskutatu behar dugu. Baietz uste dut. Kaixo, amama. Kaixo, Stefi. Denak ondo. Bai, Ondo atera da. orain jolastu dezagun. Bidai seguru izan. Etorri bizitan noizbait. Aurrak azkar hasten dira. Oraindik lo egin nahi du. Denbora bukatu da, gozari garaia da, Stefi. Ez, lo egin nahi du. Ados, ados. Ona hemen zure jostailu gogokoena, Stefi. Logoso egin, Stefi. Eskerrik asko, aita. Egunon, Iban. Kaixo, pizza prest dago, goze zara. Inork galdetzen badu, ez naiz hemen egon. Ados. Stefi gelditu. Stefi nahikoa da, gelditu, mesedez, gelditu. Orain bertan aldatu behar zara, oso guztita zaude. Stefi, zer gertatu da, zergatik zeunden igerilekuan. Kontzientzia galdu dut. Ez dut ezer gogoratzen. Hori bitxia da, goazen, Stefi. Eskerrik asko, aita. Nire gelan egongo naiz? Minutu batez etzanda egongo naiz.
Steffi. Steffi, zer egiten ari zara, berandu da. Zer? Gelditu. Steffi, goazen ohera bueltan, lo egiteko ordua da. Itxaron segundo bat. Kaixo, Steffi, zer ari zara egiten. Denak lo daude, itzali hau. Ongi da, Steffi, nahikoa da. Ordua da lo egitera joateko. Gabon, eta geratu ohean oraingoan. Itxua al naiz, Steffi alda. Steffi nahikoa da, gelditu, mesedez gelditu, mesedez gelditu. Zer gertatzen da? Steffi, lozoroan alzaude zergatik daukazu motxila goizegida eskolara joateko. Kanpoan nahiko ilun dago, goazen etxera ohe epelera. Amets goxoak, maitea hemen geratuko naiz Steffi lasai egongo dela ziurtatzeko. Eba, zer ari zara egiten, gelditu. Kaixo, kaixo, Eba luzorroan zabiltza? Ez, Eba, ona joan behar dugu. Eba, itzul daitezen. Goazen, Eba, kontuz, ona.
Ew. Ahí es Ewa. Hobe dut atea ixtea eba berriro kanpora atera ez dadin. Zer da hori? Nork utzi ditu gauza hauek? Nork egin du nahaste hau guztia? Ai ama, ez. Gelditu. Itxaron eba etorri nirekin. Ez gehiago lozorroan ibiltzerik eba arriskutsua da. Haienez, zer da hau zure aurpegian, hau ez da ona. Utzi kenduko dizkizut. Horrela askoz hobeto dago. Nola edo nola ohean geratzeko moduren bat aurkitu behar dut. Badakit. Zer da soinu hori? Gelditu, lo egin behar duzu. Utzi hori berehala. Eba bere ohean geratzen dela ziurtatu behar dut. Uste dut ideia bat daukadala. Az gaitezen. Hemen geratuko naiz eba zaintzeko, eta ziurtatu ohean geratzen dela.
Eba ez dago hemen. Eba, non zaude, Maite? Atea irekita dago. Eba, gelditu berehala. Ongi da, nahikoa da, zatoz nirekin. Lavanda spray honek Eba hobeto lo egiten lagunduko dio eta lasaitu egingo du. Logoxo egin. Oh, mugimendu politak. Eba berriro lozorroan dabil? Ez, dasa, txantxa egiten ari naiz. Orain ez. Ongi da. Eba, azal dezagun zer den lozorroan ibiltzea. Lozorroa pertsona bat lo dagoenean ibiltzen denean edo zerbait egiten duenean da. Eta esnatzen denean ez du ezer gogoratzen. Azal dezagun zer egin behar den lozorroan dabilen norbait ikusten baduzu. Egon lasai eta hitz egin izilean. Ez beldurtu edo oiukatu pertsonari. Lagundu leunki ohera bueltatzen. Ahal bada, deitu heldu bati laguntza eskatzeko. Ez astindu edo bultzatu pertsona. Lozorroan dabilena ez du nahita egiten. Behar duten guztia laguntza txiki bat da. Kaixo, Eba, joan gaitezen elkarrekin jolastera. Mesedez, zer ez ari zarete barre egiten? Zer gertatzen zaio zure ileari? Zer gertatu zaio nire ileari? Zer? Hau ez da nire ilea. Ez kezkatu, Maria. Gelditu hemen, aitari deituko diogu. Aita, Mariak zure laguntza behar du. Noa. Begira zer gertatu den. Aita, nire ilea bueltan nahi du. Ez kezkatu, Maria. Irtenbide bat daukat zuretzat. Zer gertatu zaio nire ileari? Ai, ez? Zein amets bitxia. Maria, esnatu, Maria. Zer gertatzen da zure eskuekin, Maria? Zer gertatzen da nire eskuekin? Kendu hau niretzat. Kendu hau niretzat. Ez kezkatu, Maria. What? Hori askoz hobea da, eskerrik asko, Aita. Zer gertatzen zaio zure eskuei? Zer, Ai ez, zure oina. Gaizto. Interesgarria. Saiatu gaitezen. Memem gorria, baina urdina nahi nuen. Oraindik ez dago urdini.
egina da, orain hilea nonai dago. Iban, zer gertatu da hemen? Ez dakit, urdin gumboa lortu nahian ari nintzen, baina makinak behera egin zuen. Eta gero gozokiak lurrean guztian, eta gero hilean onai ikusten dut. Ai, gumbo bola makina, orain ulertzen dut. Hau guztia gozokien erruz gertatu da, ken dezagun gumbo makina. Misterioa argituta, orain joan zaitez igerilekuan jolastera. Luke, ez jan hori. Ez. Ai. Zer da soinu hori? Gelditu behar dut. Ondo zaude. Alex, Steffi, imagina dezakezu, pentsatu nuen robot erraldoi bat ari zela zuri erasotzen. Ni eta nire Batman jostailu berria gara. Alex, monstruak ez dira benetakoak. Tabuzar bizikleta. Zer da, hori? Beldurtu nauzu. Gelditu behar dut. Ondo zaude, Alex. Dasha, munstroek erasotzen zaituztela pentsatu nuen. Zein barregarria zaren jolastu nirekin, Alex. Entzuten alduzu hori? Zer da hau? Lagundu. Ez, ausarta izan behar du. Jostailuak bakarrik non daude dinosauroak. Alex, ondo zaude, etorri hona jolastu dezagun elkarrekin. Hemen eraso egiten duten monstro beldurgarriak ikusi nituen. Non daude? Alex, esan dizut, monstroak ez dira existitzen. Zer da, soinu hori? Zoaz! Ez dago monstrorik. Kaixo, Alex, lagunduko aldidazu garbitzen. Bai, Iban, ahaldu, baina non dago mamua? Alex, mamuak ez dira existitzen, baina hautsa bai, txukundu dezagun.
Egina. Iban, orain jolastu algaitezke elkarrekin? Bai, noski, lan bikaina egin duzu, jolastu dezagun. Lan bikaina. Zer da, soinu hori? Zer da, hau? Ez. Hau oso beldurgarria da. Ez, ausarta izan behar du? Zer gertatzen ari da? Kaixo, Alex, zatoz gurete festara. Ongi da. Zer da soinu hori? Hau oso beldurgarria da. Beldurrari aurre egin behar diot. Zatoz nirekin! Ongi da. Aita, nire ustez monstro bat zen. Oh, ez dago munstrorik. Zure irudimena besterik ez da. Nire irudimena da. Monstroak ez dira benetakoa. Zer ikusi nahiko zenuke? Agian, animali buruzko zerbait. Wow! Aita eta Alex telebista ikusten ari dira. Goza dezagun. Alex, entzuten alduzu soinua. Entzun aldezakezu hori. Ez, aita, zure irudimena besterik ez da. Beldurtu alzaitut, ni naiz Dasha. Begira zein nahaz pila. Barkatu, lagunak garbitzen lagunduko dizue. Munstroak ez dira benetakoak, izan zaitez ausarta eta sendoa, eta aurre egin beldurrei.